Kontuen ganberak Iruñeko udalari buruzko txostena egin du. Udalak iaz 203 milioi gastatu eta 213 bildu zituen. Langileriarena da gastu nagusia 94 milioirekin. Ohiko ondasun eta zerbitzuetan 73 milioi gastatu ziren eta inbertsioetan 15 milioi. Diru sarrera nagusia ohiko transferentziena da, 101 milioirekin. Zergen bidez 76 milioi bildu ziren eta tasa eta prezio publikoekin 33. 2017ko datuekin alderatuz gastuak 4 milioi handitu ziren. Diru sarrerak berriz 14 milioi igo ziren. Txostenak dionez Iruñeko udalaren finantza egoera ona da. Gainera, adierazle guztiak hobetu egin dira aurreko urtekoekin alderatuz. Aipatzekoa da aurrekontu emaitzak 10 milioiko superabita eman zuela. Aurrezki garbia 15 milioikoa izan zen. Udalaren zorra 69 milioikoa da. Aurreko urtekoarekin alderatuz 105 jaitsi zen. Kontuen ganberak ontzat ematen ditu udalaren kontuak finantza egoera ongi islatzen dutelako. Legezkotasunaz ere aldekoa da iritzia. Iritzian badirala ere salbuespen batzuk. Txostenak kudeak eta hobetzen segitzeko gomendio batzuk ematen ditu, hoien artean barne kontrola indartzeko beharra azpimarratzen da. Iruñeko udalak 1629 lanpostu ditu. Hoietatik 700 bat hutsik daude, gehienak lan kontratudunek beteak.